hasiko ohartiki bat. Azken momentuan, arizale batek osasun arazo. Lortzen badugu zorion.
izan zituen sortaurrak. Erromantiko izanik, garaikidea laberki, Iparragirre eta Bilintz, klasikoa bere berki. Emeretzigarren mendean, Carmen novela asmatu, eman zuen argitara, dirua ausarki bildu. Andre Etxalartarra omen, baitu zuten buame, hola idatzi beren, historiontan merime. Jose Lizarra bengoa, Elizondo arrazelakoz, Carmenek zuen autu, oaidetza taibondikoz. Gaztea libro nonai, bere buruaren jabe, bazituen doainek, hielos kortu zuten Jose. Navarrok sortu zituen, Liskar Franco eskatima, jitua urrunetzerin, ebasketak eta krima. Gizonkeriaz prebalitzen, saiatzen zen menperatzen, baina konturatu gabe, joa ezin dela eten. Pastorala ea zer den, jakinen duzue berehala, tragedia kantoreak, antzerki dantzatako opera interesgarriek, ekarri zuten nazia, jatorrizko tragediari, egin zioten desmazia. Pastoral ontanatik, prosperen obra fidelki, hotzara da iganen, lana ez dadila alferki.
Bileska gertatu, zabakoz kalaturik, erreka pasatu. Bankari motxa eta bertzea motela, aiparatu omen dute, tximistan salmenta. Sasixako guztietan, eginik hanbenta, ero erranen dute, dontzeiak direla. Hamasei, hamazazpi, hemezortzi urtetan, alferrik ez dago, etxalarko nesketan. Aize bero, aize sapa, ekia bero nurtuan, inferno zuloan oben, uzkia du txokartua. Larre hartan izanen da, ura bazka zaldientzat, kausatzeko egokia, fede dun zintzo hauentzat. Ikusi iturriñoa, arte derrak paranoan, porrostaren irriñoa, pentsatu bagarat noa. Haze belardiz diranta, freskoa bezain leguna, bidaiari batentzako, haze oatze biguna. Leku polita benetan, edo zein ostatu baino, eskaintza bea ez didate, niri luzatu egun daño.
jauna arratsaldeon, lotatik atera zaitu, atxenditzen dut errua, otsala zobena ez dut. Supiztekoa baduzu, afumatzeko plazerra, ona hemen puro hauek, kutsa untan dut leherra. Zori ez du lagun, elkartze txarra on prosper, joan gaitezen kasu handiz, ebasle dela naiz aier. Hori Jose Navarro da, biden lapurra mandila, eskualde honetarik, armada da haren bila. Gerrikoan du kanita, eskuan trabukoa prest, ikusi dut hainbat potret, ebasle del hori ni baiet. Larrean bazka aitezen, zaldiak edeak askar, ura urrupa dezagun, ekuratu jinkoarren. Zonbat denbora errekabe, habanoak ditut lake, ez dizut eskertzekorik, ezerekin nik ez. Hemen bizi banaiz ere, ez nahiz ez sortu bertan, zaldi kontuan aditu, Kordobarat behar du joan. Albarda ditu beterik, urdai azpiko taugiak, zarton arno goztori, ez diozu alegia. Venta del Cuervo estatuan, gaua dugu eraginen, Aragoaz instantian, iluna heldu baino lehen. Joan gintezke elkarrekin, ostatu kaskarra zinez, jakin azun nahi bazen du, jende xehea besterik ez. Otso gose pasatu du, azken bi egun hauetan, zure jaki horrek jauna, gozea hiztu benetan. Eskertzen dizut eskaintza, hemendiko melapurra, Jose Navarro ospetsua, noblea eta herritarra. Gizon hori zitalutza, zuzentasunaz derraket, beti dabil aret zarret, txori buru txiri bizket.
Nagusiak manatu zigun, Andaluzia nahastu, Jose Mario Nekila, bere lana dut erraztu. Antonio Tenterori, uste diat salataria, hasi ditu gustantzen erratabe gaizkeria. Indarka zaiekaikoa, soldaden bi altxapeka, atzemaitera saria, igarren zaten kezka. Zerenako guaxolatu, txarkeria firurikan, itatxurak egin ditzagun, Elizahortako begatza. Hau Jose Zeorea, gure itxian zu berriz, ez da ikusten uzuntzu, bezalako zaldin ardiz. Olla piperta roza, gero piperrako jotan, akitzeko gazpatxoa, oiko dut etxe hontan. Zaian dut arno zarra, Montillako alere, urrin sarkorreko ata, hau gozo aparta ere. Joseko mandalia, galdetzen dizuegu otoi, zure hautsa dugu maite, atsegin bezain barnekoi. Zaitez bihotzonekoa, kanta eguzu olerkien bat, biziki maite genuke,
bat entzutea behintzat. Delikatua baitut egun gozuietan, hasi haintzin egin dut zonbait gogoeta. Gu baitan entzuten dut elefrangoeta, euskaldun izaitea ez baita josteta. Badakit asko zeren nukela bapea, nehoi agertu ez banu nere dolorea. Odolaren mintza eduki gordea, nahiko nuke baina ezin dut ordea. Baztertu dugulako zure maitasuna, deseginda betiko gure batasuna. Zu baitan aditzen dut gudu jartzuna, hau da zuri bizia ekendu dauzuna. Ama Euskal Herria naiz nahi gabetua, mustera doalako betikotz mundua. Mere seme alabek abandonatua, nork barka gentzaguke gure pekatua. Ez dut posirik ulertu, airea ez da Espaniarra, zortzikoen atza baitu, hitza da beraz euskara. Ohartu zara egia, oro euskalduna nauzu, Nafarroatik iheslari, itzultzia ezaitaizu. Barrukira banoa, ikustera zerrote duen, nagusiaren zaldia, ea gaixorik dagoen. Amarien kontuetan, ni betidanik ez jakin, lo egitera joanen naiz, zuti jarraitzea ezin. Emanen dut ikuiluan, gaua zaldia igurtzen, jaunak zuei espazaitzuen, lan utxala iduritzen. Horazoaz Antonio, isilpean nahi gordeka, ta zaldiaren apatxa, troxaturi zeri eska. Berreumatuka daude, ez hartzen duenarentzat, justiziaren eskuetan,
Jose hori bolsan daukat. Lantzari postua dago, hemendik oter dira, anoni lasterka, deurru horren salatzera. Pobre utxan hauze jaunak, ezin orantez inozo, zendapez eskuratu, sariani honek utxo. Hemen diziztu bizian, Jose orain joan zaitez, dozena erdi lantzari, eltzear dira hene ustez. Antonio Zitalorre, sala saldu egin zaitu, tarrazoiri baldin badu, denborari hobez galdu. Egidazu mesede bat, ordain gisara hitzeman, ez duzula mendekuaz, pentsatuko orain joan. Zurek ilan euskan zorrak, kitatu dituten goitik, zuk uste bezain gaiztoa, ez naiz nehola nehondik. Justiziaren aintzinean, Jose Navarro amoreman, eriotza zigorra du, Kordobako juietxean. Ostatuko jende oro, inguraturik zarete, ez da ies egiterik, atxilotuko zaituzten.
Bistan dena kanpotarra, ze ordu den erraidazu, baldin baduzu plazerra. Erlojua zein doktore, nongoa zerazu jauna, inondik ere inglesa, ez dut izan nahi xauxuna. Frantziarra nauzu emazte, eta nongoa zarazu, paradisuti bazato, Andaluziar edo mairu. Nahi baduzu fumatu, elkarrekin joan gaitezke, hurbileko neberiara, ez dadila halkez. Ez dizute Carmencitaz, sekulan ere hitz egin, zigarregile boamisa, baxia nahi duzu jakin. Ados eraman ezazu, ea irakurtzen nahal, bagia zure etxean, noazu aztalez aztal. Ene begidoatxuak, arratsalde hundikote, betiko ganbera libre, zuen etxean zarete. Ganbera hontan daukazu, kartak imana kamaleoi, disekatu amenora, hasi zaitez Carmenotoi. Ezkerreko agurrean, arditz batez gurutzea, marraz ezazu zeune, atze maiteko trantzea. Heldu berria bortan da, zure erronpailoa berriz, ni ezabatu hobeki, furfurian da geri.
baina zuzara laguna, zohaztia da zalu, hau duzu beharrena, ezen ezan izan dolu. Emazte hau beti berdin, eleberrik italikitz, hau dena bukatu behar, hala kondenatuko niz. Enetxera zuzenean, gibelara soeginez, humore okerrenean, ikasia ene ustez. Carmen Sorgin jito horre, arraio mila arraio, ebatzi dit erlojua, horren arima zoraio. Hiltzat ematen zintugun, gure irinkoari esker, lagun maitea honkisi, araitzibil igaroker. Dakizue batzizitzun, erleju hura haine da, berreskuratu dutela, ebazlea da presoner. Alkateari buruzkoa, erlojuaren irutzeko, legea betetzen dela, zu Frantzian errazteko. Aitortu behar lagunak, erlojua galtzedila, egun nahiago nukela, lapurra hilez dadila. Lasai ez egon erabe, krimanitzen ogendere, ez da bakarrik ebasle, urka bilurra haidere.
Aita urkariak besta, trompatu zira barkatu, ebaslea da kapare, beraz ezin da urkatu. Nafarroa bastandarra, hortaz aitonen zenbea, haien zatalferrekoa, gure zadiran legea. Horren dago jadanikan, bere izena du jakinen, hurrik alduri naukazue, tabakoa eramanen. Andaluzi alde hontan, Jose Navarro ezaguna, ahoska gaizenez lentza, haren izen euskalduna. Agur lagun hemen hauzu, ez da kuru, laguntza maten aldizu, agian hobeki diruz. Abantzo ella badenez, bere harimaren alde, manato de gomezaba, dobina hau ere gorde. Frantziarako bidea, zu Iruñatik igaro, aipatutako domina, han emanen duzu gero. Andre Zaharron bati eskainiko diozunik ez, helbidea idatz dizut, mila eskel aldez aurrez. Hil naizela baina ez nola, zuk diozu kontature, hene bizipen mingarrak, orain dizkizut emanen. Mundu maleru soneta.
Undina
hori, erregimentu Ameriki, ez da bertakoa iduriz, zerendako bainarroki. Marxako brigadierra, Nafarro aktibadator, zainaria fabrikatan, eguna emanen du hor. Eskuz partida batean, etxaiak agarritu zuen, lehen pilota partidan, gero ere omen. Elizondon sorlekua, Don Jose Lizarra bengoa, Euskalduna kristau zaharra, Nafarroan gehiengoa. Kaltegian bilduko da, emazte gazte ostea, politele berritiak, sogin itzazue atean. Adi oraingo gaideak, hortik dator gitanila, bona gorri zoinkanana, eraz kondenan adila. Carmen de la Coa hori, lotxagabe buan mesa, berarekin izaiteko, eman nenuke bizitza. Espainiarrak beti berdin, nabaziak tanagiak, ni aldiz nafarkatorra, beti dauzkat zerreginak. Zerbitzu garen hori, bakartetan bilarlotan, zerendako bezon hartu, bilori gabe hauan. Emanen alzen idake, zure kate hori eni, diru kutsatxo giltzeno, estekatzeko adiski. Fusila horratzaren zadaukat, dilindan jartzeko, latoi ariz egina da, ahez dut oparitzeko. Ea babiotz kutxuna, ene horrat saltzailea, egidazu parpaila bat, ez banaiz belagilea. Espainetan daramadan, kasia loria arzazu, ez ahalketu gaixua,
betirako gordezazu.
sekulako herri eta zaindariak bertaratu, buru dezaten inkesta. 300 emakume, intzirika aieruka, milai ez dure balira, laidoztaka eta oiuka. Zoko batean errara, odoletan aurpegia, Andre bada zauriturik, ganibeta zalegia. Zer da hemen dut jakinen, nor nahi du ihardetxi, denok baterat ez mintza, egia nola erdietxi. Emazte zauritu hori, handikeria zebilen, bezain bat diru zuela, erosteko asto baten. Carmenek erantzun dio, bazela mikiratxa, Katrianako azokan, ez astorik baina erratza. Bertzeak aski minduta, satanen besotakoa, ta belagilea zela, gainera aurtornukoa. Adartan dira batean, Carmenek launa balpiko, egin dizkio aurpegian, ne hor konturatu baiko. Osi egi eta garbi, Carmen gurekti beherti, atxilo zaitu tarraba, ibili bera zein aitri. Guazen alik eta fiten, nondan izdudan mantila, ekartzada zu otoi, eskatzen dizut mutila. Sargentuak jakin behar, baita ere erabaki, menturazko beroa duzu, alta jokatuz beraki.
txarmagarria. Emanen dizut karana, barlatxi puska eder bat, uzten balin badiozu, ilkitzen orain dena ja. Ditxit tohetarako ez goaz, kartzelerat joan behar, agindua horrela da, serioz behar duguar. Lagunan ebiotzarena, jakin euskalduna zera, gure hizkuntza maitea, entzunta sortu zirrara. Etxalartarra nauzu, Ni Elizondo harra, Guhamek baitua, egun Andaluziarra. Nafarroara bere amentsa, amarekin izaiteko, baratz eta sagardien, berarekin hartatzeko. Gaur goizian irain naute, naranja ustel saltzaileek, euskalduna naizelakoz, buru eginez bekoz beko. Espainiar bat gure herriaz, gaizki mintzatu ezkero, arestian egin duzuna, egin nuken nikaboro. Ez alduzu deus eginen, zure herriko baten alde, jauzapelduna gaztea, lagun ona adiskide. Bulkatuko bazintuzket, eta eroriko bazinan, bi soldado purtziloiek, nindukete lotu ezinan. Ongi da adiskide, saia zaitez ni presnago, ta gure mendiko hamak laguntza izan zuazabudo. Kasu presoa badoa, zauli batean jauztika, azezangoak dituen, ea orain nolatrika. Karrikak estuak dira, trabatuz ez proiekin, gure sableta lantzekin, otzalaz lasteka ezin.
lagunek, oikoa denez zuzu, oi ustrufa zira inaz, justiziarekin kesu. Alde zirkilak nagia, hobe duzu hemendikat, nora zoazte txolinak, ospaia da kuartelerat. Bartarrak kapitain generalak dira, Txapalangarrak koronela,
orain zu soldadu soila. Ziegak hilitxonetan, oroitzea zaizulak etx, malur hauen obenduna, orea du Carmenek. Nonbait baldin bada asti, Carmen bezain nokernekez, ezertarako ezotoiztu, ez eta sorginak buiez. Arrezaztu hogizo hoina, zure kusiaren partetik, gosegarri jangarria, plazerez janen ukenik. Kusirik ez dut Sevillan, ogi honek zehatxona, ea zer duen barnean, karanka urrezko txampona. Carmenen opari segur, maite du libertatea, ati soldadu batentzat, ez da zilegi eskapatzea. Presondegian zaudelarik, atsegina dakarrikan, lagunak bat dituzula, jakitea hor kanpoan. Gizotzu zen nahi izanik, segur nahiago zenuke, hemen izaitea baino, fusilatu bazintuzte.
Guazen lagunak etxerat, dantza edari josteta, bermatuak dituzue, az daitezela jabestak. Buamiak enekilan, kriskitinak panderetan, dantzatuko dituzue, flamenkoa romalisa. Maitasunak eritu nau, sentitzen dut barne garra, denak hilko nituzke, lantzaz desarraz desarra. Agur gizon gaur guardian, soldadu ez ofizialen, lilas pastiat etxerat, zoaz gero da bujamen.
denok orgabarren erat, besta luzatuko dugu, gu gaitezela libertin, koronelak agindu du. Agur lila samatxia, gaurkoz frigituak fini, gaxo honek ilan nua, laketzaidallakoz eni. Sales kasiadin dauntan, Carmen el duartio, konseilua iretza, paion munduan ezfio. Agur Jose Bastandarra, guazen biok ibiltzerat, xagu dezagun dirua, gogoko dut Sevillarat. Hemen ni saltzen dudana, herri hontako oberena, Andaluziako arnoa, Mantzanilla ezaguna. Edoz
ezazue. Ogia, saltxitxoia, biziaren estitzeko, konfitatuak, turroiak. Sargaitezen etxe hontan, zu maite zaituten erro, ni gaur nauzu zure erromi, maite ez duenak hor konpon. Dantza Carmen nenetzako, Kriskitinak itzazu jo, gaua jada dugu lagun, ahezkera aspertuko. Zorrak itatu hori da, gure kaleen legea, kitzikatzen nahuzuta, jadanik erabakian. Kuartelera joan behar, nunarra ikusiko gera, zigortuko naute bainan, amoros nahi zaitu. Maite zaituta mini bat,
Gizon ederra azkarra, honek ezin du iraun, ni otsoa zuzakurra. Ikituen legedia, zuk honetxiko bazenu, ba, txorakeriak dira, zuk majariri otoiztu. Adios beraz bigarrengoz, Carmen zitaz ez oroitu, ala burkabearekilan, ez kontaraziko zaitut. Ongizko egin diagu txongi, zorabiatu du Jose. Carmenen bila zebilek, plazaz plaza daigabe. Biko arresian zaindari, trebatzeko gaulana. Duamek eta jenkideek egin ziotek amarauna. Soldaduak ebasleak, denak peontzan sartuak. Bikainari gaitu betetzen, jaberen aginduak. Adi mingulin, soegi, Carmen Gitanilla zetorre. Navarro jelostu ezkero, errezadik maneiatzen. Ai, harima galduko dik, guamisa batengatik. Nik otxondon zorgin badiat, haben itzeko nahirik. Banoiek etxalarrera, aztiba beharria jaso. Usapa lizuntzaiek, deitu nindutean atzo. Ha, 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 ha.
Karrikara lainko hau! Orain lehen baino lehen! Joan Paio egizumen, ez muntatu hainbertze hots, ze bokata iso, ea ez gaitezke ados. Nitzen jendea izolda du! Ez bat azkalituko hau! Eato hartze kolpe hau! Sasikume alua zut! Nafarrez batabadiak horretan ez nabilek zankuz ikzer diok orain handiuz haragi hildua ez deuz. Harin bizkor gorde behar, kanario inozori, menturaz Carmen baduzu, zure aldeen esori. Edan gaixoa edabea, gehiagotu da elgaitza, erremedioa eginez, sendatuko da zauria. Aholku hau zuretzako, erregearen zopa fini, gaulanean bada geroa, entzuniozu Carmeni. Bizimode berri hori, baldin baduzu atxekitzen, printze bezala bizian, ez bazaituzte atxilotzen. Mendian asketan eoiz, Carmen parteka beharko, neongo tenienterekin, ez da sosik eskatuko. Jeloskor baldin bazara, orduan zuretzat sordez, ez alduzu igarri ergel, maite zaituela zinez.
pastia gomendatu. Aspaldiko zure airiru, trebea zarela baina, ni naiz taldearen buru. Carmen da zelataria, dena daki dauberena, noiz erasotu non gorde, norekin salore ospena. Bizitza hau dut laketu, soldaduarena baino, dirua hausarki bildu, usu ikusten maiteño. Konpaiekin arrasongi, hausarta zara bipila, teniente hil zenuen, badituzu barrabiak. Kide bat gehiago gara, preso zegoen bererrun, Carmen de libratu baitu, biziri pozi naiz gizon. Jada ikasi dut kaloz, Carmen dela ezkondua, Andre hori ziringilo, onsalaz naiz traditua. Gatzia begi bakarra, galetara igorria, bi urte antze emana, ikusi ditu gorria. Bihar izanen ditugu, tratu berrita bikaina, abian jarriko gaitu, goizeko argi zirrintza. Kasu lagunak ernegon, gibele dizon baizan duen, bakotxa bere aldetik, dakusat bederun deun.
remendado adiskide, zaude egon orain lasai, babestuko zaitut aupa, zainduko zahitut konpai. Ergela kaiku tutulo, zarpailorrekin zerregin, zetazko zama ez galu, kalitu ezak xaparin. Alu hori hilko diat, bitiroz begitartean, ean orkantzik hartzen duen, jarri gaitezen abian. Zoria gaitu begiko, imando bien aztegi, obelo mando balira, San Nicolase bidali, bidaiariak egira, mando zaina ona betor, zuen bien rakumeak, isindik arren geldior, Anderetzat hartzen nauten, lilipendi izan behar, kanari urkatu baino lehen, ikusiko dugu elkar. Gibraltarrera joanen naiz, Bujame kontuetarako, ezkezkatuen berri, laizter duzue izango. Gibraltarko inguruan, ona ez dira guretzat, mendian sartuko gara, hobe dugu guziontzat.
Andre polit batengatik zitaldu naiz oharkabe, behontzatik ebaskora, bizitzeko atxekabe.
nongo den Andrea, handaluza bereziki, nahizta husu zumpatu, maite senarra biziki. Gibraltarrera joan behar, bederen gutako bate, Garzia eta biok ezin, ezagutu gaituzke. Hortaz Navarro joanen da, Galetuango portuan, Larroianaean orden, baita gure kontaktua. Aizu naranja saltzaile, igain eta ez harritu, euskaraz solastuko naiz, ongi duzu konprenitu. Zuk ez dakizu espainolez, eta ez nauzu ezagutzen, aberats da ofizialen, jakinen dut nik tipiltzen. Haze xauxuna zaren zu, ziringilo tamari sorgin, baraile bakiko dizut, zure galant horren aintzin. Ingles ergel horrengatik, benetan zera jeloskor, inozoa zara futxo, inozo bezain gaintzikor. Buhemiaren alde, zuk duzu lan egiten, horrela segitu ezkero, kasu zaizu doluturen. Zuet zara ene Roma, hartaz izan zaitezke arro, erran dezakezulakoz, zuzarela ene mintxorro.
Karramarro ausarta da, pistola onak badauzka, Garzian zinindua aiela, inglesak dezan zafraka. Ez dut nik hori eginen, Garziari gorroto diot, egunen baten hilko dut, eta ez naiz isilduko. Hiton naizala beharrez, baina Naparra betikoz, gure herriko maneran, kontua dut berdin biko. Txotxolo hutsa zerazu, inuzente eta paio, Garziak hilko ninduke, ez nauzu maite aio. Zimorkun hukitua atizi, nabalarekin hobeki, heldu bada mutikoakin, proba dezakek enekin. Atraezak tonabara, jakinen duk nor naizenik, hilerri bat bete diat, alde egitenik badakik. García Jarrozkoa zen, remendado memorian, orain bakarrik dio gara, bizitze esteiaria. Aizu Carmen alarguna, begi bakarra infernuan, Nafarroako manera, azenturi mendekua. Garzia hil biarral zenun, nizateko zure erromin, geroak erranen digu, beti berdin ergel hori.
badakite txikutakun egiten, oiotxoa ebatxita altzapean gordetzen. Trialala, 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 trialala. Joaniak erosi du lau zozetan ogia, lagunari saldu dio bost zozetan erdia. Trialala, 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 trialala. Amiek badakite sala ona egiten, jonoa ebatzeta eltzatzarrean egosten. Trialala, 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 trialala. Ameriketarak bihar elkarrekin joan gintezke, bizi moldea aldatu ongi bailitzateke. Ez gara azaburuen landatzeko guiaiuak, bertzen bizkarretikan bizitzia da parioa. Azken denbora hauetan eurlia eta berrendia dadankaire hil dituzte anaidiaren erdia. Granadako zezen plazan izan nuen parez pare,
Carmenekin dabilena, Lukas gazte pikadore. Carmene proposatu du, bere laguna den Lukas, anairian sardadila, bere ala daitekeaz. Lukas hori gurekin buruak odola hartu, Carmen Fini gazte hori hala eginen dizuet min. Jose Kanari zankazu, debekuak enik berdin, ebazten baitut beti ni, ibili nola norekin.
baita leguziak, hiltze hastia akitua, orainguan hilko zaitut, haltan nauzu nazkatua. Hile ginen ninduzula, pentsatu dut betidanik, apaiz bat nuen aurkitu, ezagutzintu dalarik. Carmencita, maite nauzu, hori bakarrik nik opa, zuhaitzazpiko altxorra, ardezagun eta ospa. Gaur gauean erbi batek, bidea du zeharkatu, zure zaldian kenpetik, jinbearra zizelkatu. Pazientziak emena, pentsa bukatzehar dauket, erabaki behar duzu, Carmen, maite banauzu pixka bet. Gizon horrek eskatu di, meza bat errezatzea, San Pedro kabitu dezan, zeruko ezkaratzea. Arrisku handian dagoen, maite duen batengatik, bere sortzaile aurrean, aurkeztekotan delarik. Eskuineko prataderan, bertan utzi guti astra, abantzuñon negarrezen, handik lasterka datra. Eskila entzun delarik, ikusi dut delarragin, kanpotik entzun du meza, berean alde egin. Hortxe duzu bua misa, astilanaz papaitaz, ez da ezertazo hartzen, atergabe txintamintaz. Mai horren aintzinean,
Auskalo zeren peskizan, Eles Mari Padillari, Romien Bari Krajizan. Jarraitiko nauzu, Carmen, zugatik lapurriltzaile, zentzuz joka ezazuarren, zaldi zerratian zaite. Iraganatzen duko dut, uznazazu salbatzen, erregutzen dizut harren, ez altziran eta zurrik altzen. Eriuari buruz noa, badakit nauzula hilko, aspaldian idatzia, baina nik ez dut etxiko. Gure artean ez da ezer, ta zuen erromizanik, dretxo guztia baduzu, jailtzeko zure erromi. Ezin zaitut jada maite, ez dut zurekin bizi nahi, kaini jaio bait nintzen ni, libre naiz hilko naiz kaini.
Benekin etorriko zara. Ez, ez, ez.
emazte zurea, izan behar kalidurik. Kikia, kikia goari, ardura izua dio. Izua gorroto dakar, ta gorrotoak erio. Jarraiki duzu ezertzen, Mariaren bizitzea, ikasi duzu ere, 19. mendean. Gaur lanetan ibilia,
eskertzeko dala, ta orain gure lana, bukatzera dola, gora hemengo denok, gora pastorala, larai, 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 gora pastorala. Arratsalde on denei, edo iaia gabon, ez dakit. Bueno, zuen gustokoa izan delakoan gaude, gu oraindik emozioak ezin lasaitu ari gara, eta bihotzez eskertzen dizuegu etorri izana. Bueno, azken kantan aipatu dugun bezala, Xuberako pastorala izan da gure funtsa, gure egarzola, eta joan urtean lanean hasi ginelikan ez genekien ez, non sartzen ari ginen. Prosper Merimek du kulpa osoa. Hauxe idatzi baitzuen bere Carmen novelan. Carmenek galdetu zion Don Joseri, ene laguna bihotzarena, euskalduna altzara, gure hizkuntza jauna, hain da ederra, atzerrian entzuten dugunean zirrara eragiten duela. Ni Elizondokoa nauzu, erantzun nion euskeraz, oso unkitutan ere hizkuntzan ari zela entzutean. Ni berriz etxalarkoa nauzu, buame batzuk ekarri ninduten Sevillara. Dirua biltzeagatik ari nintzen lanean fabrikan, baina nik Nafarroara itzuli nahi nuen, nire ama gaixoarekin egotera. Eta altxe dut ba nire babesa, nire baratze txipia, bere sagarrondo eta guzti. Aiz, nire herrian manengo, mendi zuriaren onduan. Eta hortxe duzue, aldalurrea eta zabaltea tartean, atxuria, arritxuria, mendizuri hori. Eta liburu aretatik, pastorala honen liburura. Honen egilea eta pastorala idatzi duena hortxe dago, Gerardo Mungia. Eskatu gailu, hortza gainera atortzea, berak aipatzen du euskararekin erabat estekaturik dagoela eta pastorala bere pasioa dela. Ea zer erraten du. Zer motxea. Ezin da bintzatu. Bestela, hau hitz egiten hasten delikan, hemen 10 minuta joko zuen, eta behar bada horrela hobeki. Bueno, eta Gerardoren ondotikan nola ez, pastoral honen bihotzari emanen diogu hitza. Haze pazientzia emakume honena. Etor dadila ba, gure errexentza maitea, Pantxika Urruti! Ez dut behar nigra ez hasi. Baina, mil esker zuer, ere. Mil esker zuer, biziki ongi pastu zuen. Eskerrik asko, Pantxika. Bueno, ikusi duzen bezala, pastoralean kantuak badu bere tokia. Kantu batzuk espreski pastorala honetarako egin dira, eta gure oroitzapenean gelditu gola seguruenik. Etor dadila kantoren irakasle eta zuzendaria izan duen Alberto Lasa. Eta kantuan inguruan ari garenez, ezin ahantzi Amaiurko
Gaztelu abesuatza eta bere zuzendaria den Fernando Cortijo datorlaria. Fernando. Jarrai dezagun aintzinerat. Noski kantuan aritzeko beharrezkoa dugu musika. Eta gaur ikaragarrizko emozioarekin bizi dugu. Eta nola ez, gure musikariak aipatuko ditugu. Inigo Etxarte buru dutela. Etor naizela Inigo Etxarte, Txisto eta Txiluna. Javier Pérez de Azpeitia Tezaua, Errege Belda, Azorre. Pati Calveta, Zabala, Juan Mari Beltrán, Klarinetea, Miren Belda, Coco Atacorrioia, Víctor Carrera, Dulzaña, Markel Etxarte, trompeta, Belio Irigoyen, trompeta, Ander Barrenetxea, percusioa, Ane Pérez de Azpeitia, fagota, eta Aitor Ruiz Ibigolina. Eta musikarekin nola ez dantzak. Honetarako satanak dantzatzeko Sibireutarrak ibili da, irakasle bezala, nola ez. Eta hor atzean daude noski, datozela Ilora Kapot, Ibai Kapot eta Ornao Izar. Bertze dantzetan berriz, Amadeo Teletxea Igantzierra izan dugu laguntzen, eta gero ez dugu ahantzi behar Carmenek dantzatu duen dantza bero eta erogarri horretan, Zarauzko Garbina Izpitarte izan duela bidelagun gure Carmenek. Eta egin non den Garbinek, eratzen garen nintzen. Eta ez ditugu ahantziko arduradun bezala aritu baitira Anabel Arburua eta Maite. Eta dantza alorra bukatzeko urte osoan gurekin ibili diren taula joko eta dantza laguntzaileak Bea Kalbet eta Mai Errezaret. Maite zartozko eskertu baita ere, Plaza Andere eta gizonak txutikan ordu batzuk pasa dituztelakoz gurekin batera. Eta hortxe gondo dira, Atezai, Mari Jose Indauru, Mari Eugenia Zubieta, Meritxell Teran, Nerea Valverde eta Mikel Aruru. Nola ez, aipatu behar ditugu eta eskertu sonorizazioko taldea, NIF eta bere taldea. Hau ez baitzen posible izanen beraie gabe. Txalo bero bat! Eta baita ere esker haundi bat eman behar diogu arropen taldeari, Jostunak hain zuzen ere. Ordu pila bat sartu dituzte eta guain zinarari ginen bitartean lanean beraiek hor gibelian ari baitziren, beti lan ta lan. Hau ez da lan hau ikusi, baina txalo zaparrada haundi bat merezi dute gurekin. Amaia Elizalde, Andrea Elizalde, Miren Olaetxea, Maricruz, Indaburu, Arantxa Lamboriena, Jumara Txuren,
eskerrak eman gu dotoreago jartzen lagundu gaituzten hile apaintzaile eta makilatzaile. Ze izango litzateke aile gabe itxura. Bueno, bukatzen joateko, oholtza gainetik aparte izan da hainbertze jende hor kanpoan, eta zerrendatxo bat aipatuko dugu laster batean. Ustez denak aipatuko ditugu, baina beti ahazten da norbait eta barka dezala ahazten badugu. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko zuei publikoa, gure pastoral maitea ikustera etortzeagatik eta Pantxikak erralen luken bezala, biba zuek! Eskerrak ari zale guztioi, azken kantan erraten genuen, etxalartarrak elkartu direla bertakoa den auzolanean, baina ez gara bakarrik hemen egon etxalartarrak. Bastandarra baitugu, Igantzikoak, Onjarbi, Oiartzun, Hernani, Bera, Barkoxe, Altzai, Sara, hainbat eta hainbat tokitako jendea guri laguntzen. Baita ere eskerrak eman finantziazio taldean aritu direnei, Etxalarko udalari eta bertako teknikariei baita, Miguel Mari Irigoyeni bereziki, igo da izela Miguel Mari, ez dakit non da bilen. Baita ere eskertu nola ez, Altxata Kultur Elkartea, beraien lan isilagatik, baita ere Nafar Gobernuaren Kultur Departamentuari, Akitania Euskadi Nafarroa Europako Eskualdeari eta Katalina Erauso Pastoralari. Komunikazio taldea aipatu behar dugu orain, eta hor txibili dira Aimar Iparragirre, Martxel Arraza eta Jone Bera. Kartela egiten aritu den Javier Iriarte Riki orain argazki kamerakin ikusi dut hortik. Eskerra baitere Mireia Martínez eta kulturkari. Eta gero, eskerrak kartela horretan ageri diren laguntzaileei. Eta hau lortzeko Onintze Zinkunegik eta Angel Elizarek egindako lana. Eskerrik asko baita ere, frantzes itzulpena egiten lagundu dutenei liburuzkan, hortzen ditugu Maitexa Aizi, Audrey Hock eta Veronik Tomasenari. Eskerrak. Eskerrak sarrera salmenta antolatzen aritu den jendeari eta sarrerak salmentan egon diren saltoki desberdinei ere. Noski baita ere, eskerrak segurtasunean lanean aritu den jende guztiari, aparkalekoak antolatzen aritu den jendeari, eta, denei hoiei bertze txalo bero bat baita ere. Eskerrik asko zurginei eta oholtza gainean, oholtza montatzen aritu direnei, Arrosamena, Aitasemei, Manuel eta Javier, Jose Mari Maia, eta ez ditugu ahaztu bian, makile gileak, hortxe daude Menantxo Elizabein eta Jose Mari Arburua. Txalo bero bat gaien ere. Eskerrak baita ere, igandero, hilabete luze hauetan zehar, gu guzti hori bazkariak egiten egondu den sukalde talde potente horreri. Eta baita eskerrak asteburu honetan ostatuan lanean ari den jendeari. Eskerrak! Baita leku ederko baserrikoei ardiak ekartzeatik. Eta orain bai bukatzen dugu, orain bai
luze joan zaigu zerrenda, baina orain bai bukatzen dugu. Eta bukatu nahi dugu zuekin batean. Eta bukatu nahi dugu azken kantan egin dugu estribilloarekin. Azken finean kanta horretan mezu garbi bat azaltzen zen, Euskara gure altxor preziatuena dena, eta beraz, emanen diogu sarrera, Albertorekin eta ja elkarrekin kantatzen dugun azkeneko estribilloa. Bizi nahi dut euskaraz, euskaraz bizi nahi dut. Biziko. Biziko da. Eskerrik asko, biba Chile!